Oli. Chain Magia. No hay un busto de Beethoven para ponerlo aquí. Una cana. Le doy una colleja. Bueno, pues contar un poco que nosotros nos hemos... nola baita azaldu, historia honetan murgildu garela Tijuana in Blueren bideoak ordaintzeko. Beraiek lehendabizikoa urroztarrarena montatzearen ondorioz. Taldeak berak egin zuen muntaia osoa eta guk alta bandara pasatzea ordaindu genuen. Eta gero, hobeto pentsatuz, makina bajarena zerbait txukunago egin zezakeela uste genuen. Batez ere Tijuana in Blue bezalako taldea dela kontutan harturik. Se podría hacer algo mucho más elegante y sobre todo además con un conjunto como puede ser Tijuana que... Itxuraz behintzat nabarmena da, ez? Se les ve, ¿no? La cara y esto y la presencia pues es notable. Beraz, egun hartan anaitasunako ekitaldia filmatu eta gero historio pilo bat. Gure nahia bideoa toki guztietatik zabaltzea da, batez ere eman nahi duten toki guztietako telebistetan zehar. De todas partes que quieran ponerlo, simplemente. Vale, pues eso. Beno, nik Tijuana in Blue taldearen lehendabiziko bideoklipa egin nuen, Urroztarrarena. Urrozera joan behar izan ginen grabatzera, kuadrilla handi bat joan ginen, 30 edo 40 bat lagun. Naiz eta bideoan azaltzen den lagun kopuru handiena 15 edo 20koa izan, zeren guztiak hortik alduta zeuden. Bideoa 8 milimetrotan egina dago, betiko arazoagatik, diruagatik, eta beno, gero altabandara errepikatu genuen, eta kalderete bat ere badago tartean, eta nahiko divertigarria da. Ea gustatzen zaizuen. Te recuerdo, Fernanda. La calle mojada, camino de la fábrica. Resulta que el Urroz. Bada Urrozen, Urroztarra deritzen futbol talde bat, eta guk berataz, Urroztarrataz egin genuen kanta bat. Kanta hau egin ondoren eta singlea atera ondoren bideo bat egitea ere pentsatu genuen, eta hor zegoen ere Txemapamundi Urroztarra dena. Estaba Txemapamundi, que también es de Urroz. Bai, zuzendaria eta realizadorea dena, lehen hitz egin duena. Bai, gauza horiek esan duena. Ba beno, bideo bat egin eta kalderetea ere, eta oso ondo ibili ginen Urrozeko jendearekin. Eta bideoa simplea, guk egina baina ongi atera dena eta batez ere atsegina. Saiok, Sam, saiok. Bai, egun hartako partidua eskandalu bat izan zen, eta prentzak partidua lapurtu zela azaldu zuelako. Makina Baja Tijuana taldearen abesti baten izenburua da. Eta honetaz baliatu ginen biraien bigarren bideoklipa dena egiteko. Enrique Urdanozek eta Neronek egin genuen eta horretarako taldeak anaitasun aretoan eman zuen kontzertu batetan hartutako irudiak erabili genituen. Estudioan espreski bideorako grabaturiko beste irudi batzuekin batera. Klipak badu zati bat marrazki bizidunekin osaturik, eta zati honetan Makina Baja pertsonaia azaltzen da. Pertsonaia hau Iba marrazkigilearena da, El Jueves aldizkarikoa. Ia 1000 marrazki egin behar izan genituen eta animazio horretan Tijuana taldekideen giroa erretratatzen saiatu gara. Eta baita Makina Bajarena ere. Eta guzti azkenean nazturik horixe da Tijuanaren bideogarren bideoklipa. Es que más no se puede decir. ¿Sufi? Yo creo que es suficiente, ¿no? Toca. Jo. ¿Toca, Sam? Pozak, Sam. Pues el Maki es un trabajo... Beno, Makirena lan serioagoa da. Nazioarteko komiteek Nikaragua eta El Salvadorren aldeko kontzertua antolatu zuten anaitasunan. Eta kontzertua Zarama eta Lapollarekin batera egin genuen, eta handik bideoa egiteko oinarria atera zen. Eta Olobanek eta Enrique Urdanozek marrazkiak bideoa eta gauza horiek egin zituzten, eta guri asko gustatu zaigu. Oloban y Enrique Urdanuz pues, se curraron el vídeo, hicieron los dibujos, estas cosas. Y bueno, a nosotros nos ha gustado mucho
Nos lo pasamos bomba haciendo el Amaban vídeo. pasatu ginean bideoa egiten, zoragarria zen. Zeren urrozterran ezen nuen ezer egin behar. Atera eta kitxo. Baina makiren bideoan saltoak egin behar zenituen eta esaten